Bai, zer dan Euskalduna izatea? Egisa esan ez dauko erantzunik horretarako, ez? Askotan saiatzen gara bizitzan gauzak definitzen eta sailkatzen, ez? Eitxejaku oso saia abstraktuakin elkar bizitzia, ez? Eta nik uste dut, Euskalduntasuna, Euskalduna zer dan izatea be, saiatzen garela saiatzen, ez? Eta nik nire itzalixan esan duten moruan askotan idatzitza ez da zen arauetan oinarritzen gara bai eroez esateko norbait euskalduna dan eroez esateko eta ez dakit, nik uste dut ikuspuntu oso zabala eukibia dauela, ez? Eta guk batez be Euskal Herrixan daukoen estruktura asko apurtu inbia ditugula eta igual hori berriro berrikusi, ez? Diasporako euskalduna kontutan euki, gure igual definizio oso zabal horretan, eta gaur egun Euskal Herrixa bera be aldatzen dabil, ez? Etorkinak datoz, eta etorkinak be euskaldun die, eta apuratu uste dut oso eztabaida interesantia dauela hor orduan. Ikusten duzuenez ez dauko erantzun bat, ez? Nik uste dut hori dela igual nire erantzuna, ez? Ez dauela, lehen esan duten moruan, ez dauela erantzunik, ez? Eta bakoitzak modu desberdinean bizi dauela, danak diela zilegi eta ikasi bi dauela igual horrekin elkar bizitzen eta errespetatzen. Frank Bergon bera batez be identifikatzen dut Wild Gameko jakiri garai pertsonaiakin. Frank Bergonek bera gaztia zanean etzaukon pertsonaia moruan kontzientzia etniko hori, ez? Berak ikusten zagoen zelan bere amakin hizkuntza raro baten hitz egiten zagoen batzutan, gero Basque hoteletan bez, zelan euskeraz hitz egiten za, baina ez zaukon kontzientzia etniko hori, eta izen da zerbait, heldutasunakin ero jaso dagoena. Orduan, Frankek ikusten dau berak adibidez genetikoki euskaldun jatorri hori badaukola, baina ikusten dagoena da baitza gero ez dauela euskaldun moruan onartuta Ameriketatik kanpo, hau da Euskal Herrixan, ez? Eta nik uste dut eskubidea daukola euskaldun sentitzeko, nahiz eta euskararik ez hitz egin, interesa handia dauko bere ikerketan bidez, bere novelan bidez, nik uste dut oso kontribuzio, aportazio interesgarriak inditxula eta kontutan hartzekoa diela baitza, ez? Eta, berak euskalduntasun hori beste modu baten bizi dau, ez behar badanik moruan, baina oso zilegi dela baitza.